Atetxe publiko ikasleak gara, ta bigarren mailan gaude ja. Gu erdeaz hitz egiten badakigu bai, baina neskera hobea da. Hau da gure hizkuntzari gustokoena, batzutan zaila baino politena, ta mundu guztian hitz egingo dena. Hau da gure hizkuntzari gustokoena, batzutan zaila baino politena, ta mundu guztia hitz egingo dena. Euskalduna, uga ikasle oso euskalduna, beti euskeraz eta inoiz erderaz, opatxatreak euskal gazteak. Euskaldunak, ugara ikasle oso euskalduna.